Bihar da nota, lan bat inaro eskazion ez ziren gatu. Joder, tío, bihar ostirala da, ezin duzu beste egun batean egin lan hon? Bueno, lana aste arteako da, izango eta aste lan egingo dugu. Leixo, zemuz! Ondo, eta zulengo gunean, azkena ezinean etorri gure gana lan egitera. Ja, bai, markatu, mutiak egin dugu txikus eta behar ingatu den pixka. Bai, zorionez. Begira, hori zera da zure mutilaguna. Bai, zer diote hemen? Zitz hemen? Kaixo, ogia erostean injoa, etorri nahi? Nazkatuta dago mutilo horretaz. Nire ez da kontu hartzen beti gainan duela. Lideri egoeraren inguruan hitzematera niokin, hau ez da beretzat osasuntsua. Bila bakarrik montatzen dute, Aitorrek behai etxea laguntzeko eskatu dit. Bale, eskerrik asko. Etora iztuk eta nik bat behar dugu lana. Hau eta posible.